Kaixo sexy kuadrilla, zer modu zaudete, hementxe gaude, beste igande batez, ni Iruinen naiz, Arrikakuso. Gaurko bideoa desberdina izango da. Asteko zen pentsatua nuen bideoa. Bideo honetan aurreko asteko errepasoa egin nahi nuen. Zuei erakutsi nolako izan zen astea, baina oso aldrebestu zitzaidan. Orduan ez nago oso pozik ze emaitza geratu zen eta nahiago nuen beste bat grabatu. Baina gero aurrekoan ostiralean hilekoa jaitsi zitzaidan eta oso gaizki daramaz gen 3 egunak, badirudi kamioi batek gainetik pasa didala eta bueno, oso gaizki min handiarekin. Eta orduan erabaki dut bideo bat grabatu nahi nuela, baina ez nagoenez asko grabatzeko moduan, ez asko editatzeko moduan. Gaurko bideoa desberdina eta berezi izango da, apenas ediziorik ez duelako izango. Ostiralean No está sola la lucha contra la manada dokumentala ikusi nuen, Netflix plataformaan dagoena, eta bertan 2016 garren urteko Sanferminetan gertatutako bortxaketaren kasua azaltzen da. Oso kasu mediatikoa izan zen, oso kasu mediatizatua. Nire lehenengo impresioa edo nire lehenengo iruzkin edo reviewa da, asko gustatu zaidala dokumentala zentratzen delako kasuan, gertatutakoan, eta ez mediatizazioaren bidez bilatu dena. Izan dela biktima oraindikan rebiktimizatzea eta beraren gainean ere nolabaiteko errua edo kulpa jartzean, edota bortxatzaileak eta erasotzaileak pertsona arruntak izango balira bezala identifikatzea. Irakurri dudanaren arabera dokumentala hainbat urtez sekretupean grabatzen ibili dira, ez dago bortxatutako neskaren testigantzarik, esan dudan bezala ez da zentratzen biktiman, baizik eta gertatutakoan. Orduan, horretarako erabiltzen dituzte paiketetako testigantzak pixkat kontakizuna egiteko ez, guk ezagutu dezagun nolakoa izan zen timelinea. Orduan, badaude bi aktore direla, Natalia de Molina dela Sanferminetako kasuko biktimari ahotsa jartzen diona edo beraren testigantzari ahotsa jartzen diona, eta gero dago Carolina Juste jartzen diola Pozo Blancoko biktimari edo bere testigantzari hitzak. Almudena Carrozerok eta Robert Beharrek zuzendutako dokumental honek 101 minutuko iraupena du, eta bertan kasu osoan zehar ez, edo gertakari honetan zehar, parte izan diren pertsonak agertzen dira gertatutakoa kontatzen. Alde batetikan, udaltzainak, foruzaingoa, udaletxeko abokatua, eta baita bestelako langile, gizarte langile eta bar. Eta bueno, azpimarratzekoa da eta eskertzekoa da Iruñeko mugimendu feministak ere presentzia duela. Ezakit bortxaketaren biktimaren baimena izan ote duten, edo irakurri dudanez proposatu omen zitzaion edo kontatu zitzaion proiektuaren inguruan eta bera desmarkatu omen zela, iruditzen zait dokumental honek ez zuela behar bere testigantza, ez nago esaten bere baimena, hain dago zentratuta kasuan, iruditzen zaidala hobeto horrela egina dagoen bezala egin izatea. Horrekin batera oso potentea iruditzen zait non jartzen den indarra, ez izan zen erantzunean, egon zen herritarren aldetik erantzuna, eta nola ekartzen den gogora beste bortxaketa edo kasu honetan eraso eta hilketa matxisten biktimen kasuak, ez, eta bereziki nolako mediatizazioa izan zuten, eta horren baitan agertzen da Asun Casasola, Nagore Lafagen ama. Orduan iruditzen zait oso dokumental interesgarria, bai eraikita dagoen moduan, bai edukiaren aldetikan, eta iruditzen zait interesgarria dela horrelako dokumental bat egotea. Ikusteko ere zenolako evoluzioa egon den eta zenolako distantzia dagoen herritarren aldetik paileen arte. Ze hor, pilo bat enroiatuko naiz horrela jarraituz gero, baina pixkat izteko gomendagarria da. Asko gustatu zait nola dagoen eraikita, non dagoen zentratuta eta zein den protagonista, hau da, gertatutakoa. Asko gustatu zait mugimendu feministari
eman zaion espazioa, eta agian hobetze aldera eta pena eman didana da nola Iruñean gertatutako kasu bat izan da ez dagoenez ez bikoiztuta, ez da gutxienez azpititulatuta ere. Bai entzuten dela ratiko, telebistako edota txioren bat euskaraz, baina ez dakit. Iruñeko hizkuntza euskara ere bada, eta nik uste dut euskarak ere hor espazioa bertu. Eta beno ekipo, hau esan da, hemen utziko dugu datorren igandera arte. Datorren igandeko bideoa izango da oso guaia, izango da aurretik duela urte batzuk egin nuen baten berreguneratzea edo ezagik nola izendatu, beraz, oraindikan ni ikusten ari bazarete eta oraindikan arpidetu ez bazarete gratis da. Badakizue, arpidetu botoiari eman eta datorren igandean gaude. Agur sexy!